Kaixo, ongi etorriak Azeleraren bideo podcast honetara. Eta bueno, Azalera saio honetan, bosgarrenean hain zuzen, nahiko eduki anitzak ditugu, alde batetik izango dugu Laudioko alkatea, bakizue Ainize Gaztaka Martinez izango dugula gurekin, ba, gehien bat udal egunerokotasuna jarraitzeko eta azken aldian egondako gaiak hemen jorratzeko. Gero izango ditugu, CD Laudioko bi gazte, dakizuenez CD Laudioko gazte taldeak lortu du Espainiako ligara igotzea, eta bueno, ba, nahiko garaipen historikoa da klubean, eta horregatik ba, bikide izango ditugu gurekin, eta amaitzeko Estior Kasitas izango da gurekin. Ba, bueno, berak gehien bat txirrindularitzari eta emakumeari lotutako egitasmo bat aipatzeko, eta bueno, jendea animatzeko hortan parte hartzen. Eta besterik gabe, ez gara gehiegi atzeratuko, eta berehala hasiko gara Ainize Gaztaka Martinezekin hitz egiten. Eta esan bezala, gurekin daukagu Ainize, zer moduz? Ondo, Hemen berriro galdetegiaren zainez. hori da, baina, bueno, gustora, faktorian beti gustora. Ederto. Ba, bueno, lehenengo galdera nahiko erraza da. Ze moduz apiletik maiatzera arteko tartea udalean, ze moduz bizi izan duzue? Bueno, ba, egia esan, nahiko ondo, ze izan ditugu aukerak jaiegunak hartzeko eta deskantzatzeko, beraz, Garrantzitsua. hori oso ona izan da. Baita futbol zale bilakatzeko aukera ere izan dut. Aipatu duzun, ba, irabazi eta igoera horrekin. Eta, bueno, ba, penaz ere, ba, gure taldean Aitorrek utzi duelako, baina, bueno, zaintza ere oso garrantzitsua da, eta gurekin dugu. Beste leku batetik bada ere, ba, gurekin daukagu. Eta oporregunak izan dituzue, eta baita egun nahiko kitxikagarriak agian txarrerako, adibez izan genuen itxalaldia, ez? Duela, bueno, aste gutxi. Bai. Ez dakit udalak ze nolako eskumen daukan horlako kasuetan, edo nola bizi izan zenuten tokiko erakunde. A ber, egia zan, pentsatzen dut, eskumena baino gehiago dela, ba, larrialdi egoera batetan nola erantzun, ez? Eta gure larrialdi zerbitzuek nola erantzun behar duten. Egia da, hasierako harridura hori behin gaindituta, eta ere osasunari dagokionez horrelako urgentzia berezirik ez egoela bermatu ondoren, ba, udaltzaingoak hartu zuen protagonismo handiena, eta ba, gure herrian ba, igogailuetan edo garajeetan harrapatuta geratutako pertsonak ba, hartatzera dedikatu ziren. Ez dakit kasu asko egon ziren, edo... Nahikotxo, bai. Eta gainera ere gertatu zen beste egoera bat, zeinetan ba, mugikortasun mugatua duten pertsonen kasuan, etxera igogailua, etxera heltzeko igogailua behar dutenak, ba, horiek ere hartatu ziren batzuk udaletxean, beste batzuk ba, etxera eramaten, baina bueno, horrelako ariketak edo horrelako urgentziak ere ba, erantzun behar izan ziren. Gainera horretaz aparte, ba, herrian badira gune estrategikoak, eta horiekin harremanetan jarri ginen, eta ikusi genuen, edo bermatu genuen, ba, larrialdirik edo behar berezirik zegoen, adibidez ambulatorioan, edo inkluso tren geltokian ere. Orduan, zentzu horretan egiten dugun balorazioa da, nahiko resilientea izan zela gure erantzuna, eta pozik, holako ezusteko batetan, ba, herriaren lasaitasunetik ere erantzun ahal izan dugula. Eta agian ez horren lasaia da hiri antolamendurako plan orokorraren prozesu, ez? Bueno, izan barko luke. Izan beharko luke, baina bueno, zuek jadanik eraman duzu, eramaten ari zarete, Bai. aurrerakina auzo batzarretara, eta auzo batzarrak izan baino lehen, EAJak, PSek eta Omniek azaldu dute, ez dutela parte hartuko bilera hauetan, ez datozelako bat prozedura horrekin. Ez dakite zein den zure iritzia horren inguruan, zelan ikusten duzu egoera orain. Bai, a ber, beraiek publiko egin duten idatzi horretan, azaltzen duten nola ez den alderdien arteko adostasuna duen dokumento bat.
eta zalantza barik guk hori ez dugu bukatzen, onartzen dugu horrela da. Eta nire ustez gakoa dago, gehiago nola ulertzen dugun parte hartzea. Hau da, guk ez dugu ulertzen, aldez aurretik alderrien artean adostu eta itxi den dokumento bat parte hartzera eramatea. Osea, hori parte hartzea baino izango zen, ba, ez dakit, esposizio publiko bat, ez? Guk nahi duguna da, ba, borradore baten gainean, herritarrok, elkarteok, laudion izan aldiren eragile guztiok eta baita alderdiok ere, ba, hausnartu, eztabaidatu eta bertan ekarpenak egin ahal izatea. Orduan, gainera ez gaudeari ez erasmatzen, legez Mhm. horrela faseatuta dago, legeak aurre ikusten duen momentuan gaude, zeinetan ekarpenak egiteko momentua den, eta hortik aurrera adostasunetara ailegatzeko garaia heltzen da, ez? Beraz, gehiago iruditzen zaitela nola ulertzen dugun parte hartzea. Mhm. Eta desadostasuna adierazi duen beste, bueno, erakunde bat izan da Arabako Foru Aldundia, Ramiro González Aldun nagusiaren ahotik, ez? Zeinak eskatu zuen APOa berpentsatzea. Ez dakite, bueno, zer etorri zitzaizun burura hori, suposatzen dute, Davidetik jaso zenuela. Bai, por supuesto. Egia da, ba, horretan ere planteamendua berdina dela, ez? Nola, behin eta berriz esaten ari garen berdina errepikatzen dugula, hau borradore bat da, eta hemetik aurrera hasten gara eztabaidatzen eta sortzen gurea izango den dokumentoa, beraz, ez da EH Bilduk edo gobernuak berpentsatu behar duen zerbait, baizik eta lan euskarri bat dugula mai gainean eta horren gainean planteatu behar ditugun zalantzak. Eta horretarako, ekarpenak egitea, da, bide legala gainera. Eta ziur naiz, Ramiroko ondo dakiela, hau dela fasea, ekarpenak egiteko. Mhm. Eta zehazki, Ramiro Gonzálezek kritikatu zuena, izan zen, bueno, ba, zoru industrial kopurua murriztuko dela, Mm. zen beharko zenuke horri buruz? A ber, egia esan, Arabako Foru Aldundiak bere Arabako herririk handienean, Gasteiz ostean, zalantza handi bat badu, nire ustez, eta logiko litzateke, ba, udal gobernu horrekin, udal horrekin harremanetan jartzea, eta hori partekatzea, eta seguro ba, alarmak edo kezkak konpartitu eta adostasunetara llegatzeko aukera izango genukela, ez? Dena den, iruditzen zait, berriz berkokatu behar garela, guztiok berkokatu behar garela, eta ulertu zein den gure helburua eta zertara gatozen, ez? Hau da, 1985ko apo bat daukagu gaur egun indarrean. Apoak gure ordenamendua baldintzatzen du erabat, eta oso garrantzitsua da, ba, hau berritzea. Estrategikoki herriarentzako oso onura handia suposatzen du zera, apoa berron hartzea. Eta horretarako alderdiok akordiotara ailegatu behar dugu. Eta horretarako, ba, horrelako hain estrategikoa den dokumento bat eztabaida politikotik atera, mailan eseri eta akordiotara ailegatu beharko genuke. Eta pentsatzen dut, bueno, berriz kokatu behar garela hor, eta bueno, pues, prudentziaz eta pazientziaz, berriz ulertu, zein den gure lekua, zein den gure espazioa, eta gure ardura eta erantzunkizuna herriarekiko akordiotara ailegatzea dela gogoratzea. Eta aldu nagusiak alarma hori piztu zuen nolabait, esan da, bueno, ba, zera, enpresa batek bidali, edo, helarazi la ardura hori, zuek baduzue horren berri? Ramiro korrelako ardura bat badu, espero dut gurekin partekatzea. Mhm. Eta Ramirekin jarraituta, bueno, aipatu du bera nahiko baikor dela, ez? Guardian eremu industrialaren berraktibazioari dagokionez. Iritzi bera daukazuzuk? Ufa, ia. Edo informazioen emaz.
Kontua da, bai, udal gobernu talde honek izan du hasieratik harremana bai industria sailarekin eta baita proiektu berrien bultzatzaileekin, ezta? Orduan harremana eta jakintza ere badugu. Zer gertatzen da? Herri honek ere badu esperientzia bat, badu ja motxila bat, denok gogoratuko dugu nola Glavistaren kasuan akordio bat lotu zen, praktikamente martxan jarri behar zen Glavista, eta ez bazen izan aurreko gunean, hortik, egunetara akordioa apurtzen edo erortzen utzi zen, eta ja espero genuen hori ezen gertatu. Eta bestetik ere uste dut Laudiok gutxienez oso ondo ezagutzen duela Guardian. Beraz, bakoitzak baloratzen du nola egin adierazpenak. Nire ustez, Aldun Nagusiaren baieztapenak hain positiboak, haian ausartegiak izan dira. Nire aukeran edo nik nahiago dut nolabaiteko bestelako kontekstu batetan kokatu eta zuhurtzia izatea momentuz diskursoaren tonoa. Eta, bueno, berez Foru Aldundiak ere aipatu du hitzartze horretan, ez? APOa eta industria eremua atertzen hitzartze horretan. Aipatu zuen ere Ramiro Gonzálezek, Laudion ikus-entzunezko hub bat irekitzeko asma dutela, edo irekiko dutela, inbertsio, bueno, nahiko garrantzitsua egingo dela. Zer daki Laudioko udalak horri buruz? Pena handiz esan behar dut, eta benetan diotzut pena handiz esan behar dut, horrelako proiekturik Laudioko udal aldundiak ez duela udal gobernu honekin karatu. Ez dakizu ezer, printzipioz. Dakigu komunikabideetan ikusi duguna, eta beste bilera batzutatik heldu zaiguna, baina gurekin ez dute hori garatu. Ez dena gure herriaren edo gure gobernuaren parte izan ere. Eta orain beste gai ere apur bat arantzatzu badena, aste honetan nolabaiteko aurretiko baimena eman dio Eusko Jaurlaritzak Larragorriko zentral eolikoari, eta gutxi gora bera dokumentu horrek adierazten du, printzipioz, Eusko Jaurlaritzak erraztasunak emango dituela zentrala eraikitzeko, baina ezin duela bermatu udalek ematea, adibidez, jarduera baimena edota obra baimenak. Zein da Laudioko udal gobernu taldearen jarrera Larragorriko parkeari buruz? Beitu, igual hemen gako ezberdinak daude, edo ideia nagusi ezberdinak daude garatzeko. Uste dut lehenengoa eta argiena dela, gaur-gaurkoz Larragorri proiektuak ez dituela EH Bilduren baldintzak ezaugarriak edo exigentziak betetzen, beraz ezin dugu horrelako proiektu bat onartu. Bestetik ere, izapidetzari dagokionez, izapidetza ere zalantzak sortzen ditu, ez? Non eta zer eta nori dagokion zalantzak sortatzen dira. Kasu honetan, Eusko Jaurlaritzari dagokio plan berezia garatzea. Hurrengo urratsa izango litzateke Eusko Jaurlaritzak plan berezi bat garatzea. Hori da, orduan, hurrengo urratsa Eusko Jaurlaritzari dagokio. Eta kasu horretan, udalok zer egiten dugu. Orduan, horretan irakurketa, hainbatean politikoa egiten dugu, eta zentzu horretan planteatzen ditugu ezaugarri edo baldintza desberdinak. Nolabait, edo horiek dira gure kezkak. Kezkak dira izapidetza gardena egin dezaten, toki erakundeak eta herritarrak entzun behar direla. Aurrera pausoak emanda, ja jabetza ereduaz hitz egin behar badugu, ausartak izatea eta proiektu edo proposamen ausartak ere eskaini ahal izatea herriari, eta nola ez, bertan sortzen den energia hori herrian kontsumitu ahal izatea presio onargarri batetan, ez? Eta hori guztia, ideia guzti horiek garatzeko, uste dugu Laudio, Amurrio eta Orozkoren udalak
batera egin behar dutela, eta nolabaiteko komunikazio eta logika bat egon behar duela. Zentzu horretan, Amurrioko eta Orozkoko alkatei bide hau edo eskaera hau ere luzatu diegu. Mhm. Eta, bueno, ingurumenari lotuta dago ere, duela pare bat aste Nerbioi ibaiko obrak amaitu ziren, 7 hilabetez luzatu ziren, Bai, aurreikusita baino luzeagoa izan da. horregatik eta bai. Mhm. Eta, bueno, nola azalduko zenioke herriari, bueno, obra hauek daukaten garrantzi? Beitu, egia da ondorio desberdinak dituela, eta nola kotak ditzi den, irigintzan, ez? Irigintzan ondorioak ditu, eta eraikitzeko orain aukera gehiago egongo diren, baina nire ustez 4 milioi euroko obra baten legitimazioa eta benetan arrazoia segurtasuna izan behar du. Hau da, bueno, denok daukagu buruan 83ko uholden ondorioak zeintzuk izan ziren, eta uste dut Laudiok berezi duena dela hori ekiditzeko neurriak hartzea. Ahal den heinean. Ez dakit gizakia gai den ehuneko ehunean ekiditzeko gertalden edo zer gauza, baina kasu honetan gutxienez baldintzarik egokienetan izatea ibaia horrelako uholde bat berriz ez errepikatzeko. Eta uste dut hori dela benetan azpimarratu behar dugu. Mhm. Eta orain aretara jarriko garazo, ze hor badago aspaldi, bueno, ez dakit, bueno, herritarren eta enpresa baten arteko gatazka, ez, gasolindegiarena. Zein egoeran dago proiektu hori egun? Kasu honetan egia da gatazka bat sortu zen bere momentuan, eta udalaren planteamendua oso argia izan zen hasieratik. Burua izan behar zuen konponbide baketsu bat. Eta horretan jarri ginen. Eta horretan jarraitzen dugu. Oso argi utzi genuen ere, udalean zeuden edo eskatutako lizentziak bere tramitazioa jarraitu behar zutela, hori legez izapidetzen den, bete beharrezko pausuak direlako, ez? Eta horrela egin dugu. Egia da, momentu honetan, ematen du lizentzia horien egoera aldatzera doala, naiz eta oraindik jabea eta administrazioaren arteko harremana ez denez guztiz erabat apurtu, oraindik uste dut ez gaudela baieztapenetara heltzeko momentu horretan, ez? Baina agian bai, laster agian amaiera, agian konponbide baten atarian egon gintezke. Dena den, eta paraleloan ari gara jorratzen plan berezi bat ulertzen, hemen herrian gabezi bat zegoela, kasu honetan gasolindegian kokapena edo izan zitekeen kokapena ez zegoela antolatua, eta hori ere lantzen ari gara, etorkizunean ez gertatzeko ez aretan, ez beste inon. Eta duela astebete aurkeztu zenituzten Laudioko bigarren jardunaldi feministak, zerbait azpimarratuko zenuke jardunaldi horiei dagokienez? Bai, nola ez. Ia, lehenengo agian kontekstualizatu jardunaldiak, ez? Ez dira jardunaldi batzuk sortzen direla, guazen oneri bultzada bat ematen. Gobernu talde honen hildo politiko handi bat da, gobernantza feminista. Gobernantza feminista arlo bezala sortzen dugu. Eta horretan sortzen dugu ere, espazio batera lotzen dugu Lezeaga aretora, eta bertan Lezeaga areto hori ere indartzen dugu. Bestetik emakumean itzen kontseilua sortzen da ere. Eta nolabait, hori guztia biribiltzeko edo unibertso hori biribiltzeko planteatzen da nola hausnarketak kolektiborako espazio bat behar dela. Eta hor sortzen dira, kontekstu horretan sortzen dira jardunaldiak. Iaz egin zirenak eta urten errepikatzen direnak eta gure asmoa dela geratzeko etorri izana.
Eta ja behin arakatzen baduzu egitaragoa eta iruditzen zait nahiko egitarau potentea dagoela, baina azpimarratzekoa niretzako da, eta niretzako oso berezia da, ze egongo da zaintza mai inguru bat, eta zaintza mai inguru horretan emakume anitzen kontseiluko kidek ere parte hartuko dute. Orduan, iruditzen zait nola lortu dugun konektatzea, benetan zentzu bat izatea, bai proiektu batek bestearekin, ez? Eta logika hori gordetzea, eta azken finean ondorioa dela herriko emakumeak bozgorailu baten aurrean jartzea, beraiak izatea protagonista, eta beraiak izatea hausnarketa kolektibo horren bultzada eragingo dutenak. Beraz, oso ondo. Eta, bueno, uda ate joka daukagu. Ematen, baina bai. Eta udarekin datoz jaia. Bai. Abenduan, otsailean, abiatu zenuten prozesu bat. Jaietako kontzertu nagusiak herritarren artean erabakitzeko. Ez dakit horren berri noiz emango duzuen, eta ez dakit zerbait aurreratu aldu zuen jaiei dagokienez. Bai, egia da, otsailean egin genuen bozketa, guretzako oso garrantzitsua zen, nola bilatu jai eredu desberdinak, ez? Eta nola aplikatu parte hartzea jaietan, eta gu gainera oso pozgarria iruditzen zaigu izan daitekela. De hecho, jendea irrikitan dago jakiteko, eta gu ere irrikitan gaude kontatzeko. Bai. Dena den, bozka egiten denetik, tramitazio bat landu behar izan dugu, arazotxo batzuk izan dira tartean, burokraziak beti badu bere sarma, ez? Eta orduan... Nola baita esatearen. Hori da. Eta, guzti hori gero lotuta dagoenean, azalduko ditugu bozkak, izenak, eta nolakoa izan den. Baina, nahi dugu lehenengo hori lotuta izan. Eta hortik aurrera, hasiko garaia informazio guztia ematen. Laster, seguramente ekaina aldera, hasiko garela ja, jaien inguruan nolabait gure begirada jartzen. Orain arte, lantaldea urte osoan zehar lanean egon bada ere, orain igual hasiko da ikusten, ez? Baina zertzelada bat ematekotan, eta nire ustez ja nik gutxienez pertzepzio hori izan nuen aurreko jaietako egitarauan, eta gian aurten bultzadan diagoa eman nahi zaio, bada adin desberdinentzako eskaintza bermatu nahi dela. Ez izatea gian, soilik gazteentzat? Hori da. Baizik eta, zulertu nebrabeak ere daudela, pertsona nagusiak ere badaudela, eta bakoitzak badu, interes ezberdin bat, eta gozatzeko eta ondo pasatzeko bere forma propioak. Edo, hainize, mila esker gurekin egoteagatik, honen inguruan informatzeagatik, eta gure galderak erantzuteagatik. Ez dakit zerbait gehiago erantzi nahi duzun, edo nahikoa... Eskerrak ematea zuei horrelako aukerak eskaintzeko, eta horrela jaitu. Edarto, ez gara laudiotik asko urrunduko, ze urrengo gonbidatuak ez dela laudioko jokalariak dira, eta asteburuan lortutako garaipenari buruz mintzatuko gara eurekin. Eta esan bezala, gurekin ditugu zede laudioko bi jokalari, kaixo Mikel, kaixo Imanol.
Mikel Arbaiza, Imanol Nogueira, biak zaudete CD Laudion, eta bueno, azaldu iguzue asteburu honetan izan duzuen lorpen kirolari dagokionez historikoa esango genuke, ez? Bai, gaurko asteburuka sustekoa izan da, batez ere klubaren txat. Orain dela 30 urte inguru ez dela lortu, eta paregabe ezin hobea izan da. Mhm. Eta hori. Ze, printzipioz, azken denboraldietan, gehien bat CD Laudioko gazte taldearen borroka izan da, Euskal Ligara igotzea, ez? Bai, hori da. Eta iaz lortu zenuten, ez? Pasan urtean, talde ona geneukan, baina ez genuen uste igoko ginela, eta azkenean lortu genuen, eta bueno, urte honetan ja impresionante. izan. Bai. Aipatutakoa, Euskal Ligatik pasako zaretele Espainiako Ligara. Ez dakit zuen aurreikuspenetan, bai jokalarien aurreikuspenetan, bai entrenatzailearen aurreikuspenetan, edo klubaren aurreikuspenetan zegoen horlakorik, edo zuen helburua zen gehiago eustea mailari. Denboraldi hasieran, pentsatu egin geneban, helburua zen, taldea mantendu egitea hor Euskal Ligan. Hala ere, denboraldia aurrera pasa dela, taldea zegoen nazionalera igotzeko, eta hala egin dugu. Eta izan da kristona. Mhm. Eta zein izan da zuen ustez gakoa igoera hau lortzeko? Ez dakite, adibidez, iazko taldearekin alderatuta, zer hobetu duzuen edo zertan eragin duzue hola arrakasta hau lortzeko. Bueno, nik uste dut, gure taldea, urte honetako taldea, kuadrilla bat gara. Mhm. Txikitatik, guztiok, jolastu dugu talde berdinean, eta bueno, pasan urteetan, batzuk Bizkaia joan ziren jolastera, eta bueno, urte honetan, guztiok batera jolastu egin dugu, eta uste dut, hori izan dela, gako garrantzitsuena. Bai, Imanolek esan dagoena, beti denik ezagutu egiten gara, eta... Buruz jolasten duzue, buruz jolasten duzue, bakizue bakoitzak zer egingo duen. Bai, gutxo gara bera, bai. Bai. Bai, hori da. Gu adibidez erdilariak gara, eta gutxo gara bera, beti denik ezagutu egin gara. Eta, bueno, ni adibidez, nengoen indartxun holgetan, hor San Miguelen, eta aukera ona ikusi neban ona etorteko, ze ekarri genituen, hortik ere, hor bazterren zeuden, beste jokalariak, ona etortzeko, eta aukera ezin hobea ikusi nuen, eta hori, talde oso polita egin dugu, kalitate handikoa, eta dugu garaipena. Bai, ze futbol mota jokatzen duzu zer laudion? Bueno, ez da, futbol motarik ez dago. Justek gauza proposatu egiten du, saiatu egiten gara plasmatu egiten horre futbol zelaian, hala ere, gure gauzak ditugu, eta batez ere, apur batik itaka, eta olako gauzak... Osea, baloia ondo tratatzea. Bai, hori saiatu egiten gara egiten. Bai, baina partidaren arabera. Osea, moldatzen zareta apur bat, partidak eskatzen duena. Hori da. Eta noiz nabaritu zenuten, ze karo, iaz, egon zineten beste maila batean. Noiz hasi zineten sinisten benetan aukerak zenituztela igotzeko Espainiako Ligara? Ez da, igual, eske, lehenengo partidoetan ja ikusi genuen talde ona geneukala, eta bueno, igo al geneukela, baina, bueno. Ez duzu pentsetan, zer nolako taldeak dauden, eta ez duzu pentsetan, olako zerik lortuko duzun, baina entrenetan eta ikusten zan, txispa zegoela, sentsazio hori dagoela, eta hor denboraldia gutxiko erabera hor Gabonetan, Arit Navarra, garaipena lortzean, horran, Vitorian, esan genuen, edo proposatu genuen, igo bat ginela. Eta hala egin du. Eta ez dakite zuentzat izan da presio handia, edo patxada ez zegoen presiorik, klubaren aldetik, nolakoa izan da, ze batzutan, ez, alde psikologikoak pisatzen du asko olako erronkei aurre egiteran, eta zuek, bueno, nahiko berriak zarete Euskal Liga. Ni adibidez, nire kasuan oso urduri nengoen, eta uste dut, talde guzti urduri zegoen, nabaritzen zen, urduri Zeundetela, bai. Zeundela, eta hori. Azkenean, zaila da, partidu bat jolaztea hain urduri. Bai, batez ere, horre,
tentsio hori partido horretik lehengo gunean, hor vestuarioan itxaroten, jendea hor, zeak egiten eta, bueno, apure tentsioa, baina, bueno, Laudien aldetik, ez da bide sartu presioa, batez ere ondo pasatzea, taldea hori, helburu hori lortzea mantentzea, eta, bueno, ego egiten bagara, beto, ez da. Mhm. Eta, bueno, gero larun bateko giroa, ez? Apur bat berezia izan zen, ez? Aurretik izan zen derbia, eskualdeko derbia, eta nahiko giro beroa zegoen jadanik, ez? Zaleak, bueno, ia Laudio osoan han ejakurin zegoen, zaleen berotasuna ezin hobea izan zen, eta nik uste dut hori ere bultzatu egin duela, garaipena lortzen, ezta? Mhm. Eta nola ikusi zenuten partida barrutik, ze gora beratxo izan zen, ez? Nire ustez oso zaila izan zen, baina azkenean no. Azken minutuetan bat izan zuten haiek, iaia gola sartu ziguten, baina kontrolatuta zegoen. Ez genuen egin partideko enena, nik uste dut orduritasuna dela eta hori, haiek, Imanolek esan dagoen bezala, haiek azkenengo minutuan, aukera, ez usteko aukera izan zuten, Lederrek lortu egin zuen, hori gelditu egita, eta horri abukatu egin zen partidua. Mhm. Eta zuen taldeari dagokinez, zeintzuk izan dira aurtengo indarguneak? Ez dakit, aipatu duzu ere, ez dakite atzetik aurrera, ze ikusi duzu holan bereziki eraginkorra edo bereziki ondo aritu dena? Nire ustez, gure atxelariak hoberenak dira eta horregatik oso ondo egon gara dira. Mhm. Hori faktore oso garrantzitsu izan da. Uste dut, Karela, bigarren taldea eta lehenengo taldea, gol gutxien jaso ditugunak, eta hori liga hauetan oso garrantzitsua da, naiz eta zu gol asko sartu, eta hala ere talde oso kompletuak edo horrela esan beharra gara, Mhm. eta hori. Osea, ez daukazue agian ez da horren beste norbanakoen kontua, baizik eta Ez dago Messi bat hor, Mhm. eta hori. Eta orain helburua lortu duzuela, ez dakit, oraindik falta zaizue jardunaldi bat, edo Bai. Mhm. Zerbait berezi egingo zue ospatzeko, edo ja asteburuko lorpenarekin. Orduñara joan ginen, bai. Oso ondo. Horrela somaietara. Ia talde osoa, bai. Hala ere, entrenatzaileak, esan digute, ingo dugula pare moduko bat, edo hori, ja hurrengo jardunalira goaz Aretxabaletara, eta apur bat, arratsaldea basetan eta hori. Bueno, patxadas, presiorik gabe. Presiorik bai. Mhm. Eta ez dakit pentsatu duzuen ja hurrengo denboraldiari dagokionez, ez dakit, claro, gazte kategorian daude adin mugak, ez dakit zuen kasuan, zeintzuk joan behar zarete beste kategoria batera, zeintzuk geratuko zareten, nola geratuko den taldea, ez dakit pentsatu duzuen, edo oraindik oso goiz da hori pentsatzeko. Gu adibidez ja amaitzen dugu gazte hori denboraldi hori, eta bueno, ja senior pasatuko gara. Baina bueno, taldeko beste batzuk ja bigarren urtekoak edo lehenengo urtekoak dira, eta nire ustez igual geratuko dira, baina agian beste talde batzuk deitzen diote, eta Guk momentuz bukatuko dugu denboraldi hau, orain dekogu jardunaldi bat eta orain dekogu kopa, dala gauza polit bat bai. Eta etorkizunara begira, egia esan, 190 hirugarren urtekoak garela eta bukatu egiten dugula urtea, ezta? Eta nik uste dut ezinbestekoa eta nahitaezkoa dela, kategoria hauetan, ia guztiak edo ia talde osoa hirugarren urtekoa izatea. Ez ere, esperientzia aldetik eta. Eta hori, badakigu Laudio taldearen aldetik, badaudela hori apur bat makinetan, eta espero dugu horren urtean talde hau mantendu egitea. Aipatu duzue kopa, ze helburu duzue kopan? Disfrutatzea. Ez egu asko importa. Zosketan atletik tokatu egiten dan, hemen ejakurin, hori da gura nahi duguna, horri ejakurin berriro ere, ez usteko giroa izatea, eta hori, disfrutatzea batez ere, eta aurrera bagoaz, ikusiko dugu. Eta, bueno, ez dakit, zuek, pertsonaleki,
urrengo denboraldirako pentsatu duzuen zer egingo duzuen, edo futbolean jarraitu, ez jarraitu, beste talde batera salto egin. A ber, nire kasuan, nahi dut futbol jolastea hurrengo urtean, baina agian ikasketekin eta ezin du denbora ondo antolatu. Baina ni nahi dudana futbolean jolastea. Hori da, garrantzitsuena ikasketak dira. Hala, nik ere nahi dut futbolan jarraitu. Ez dakit hemen Laudion edo ez dakit non, baina momentuz denboraldi hau bukatuko dugu eta ia ikusiko dugu etorkizunean zer egin, ezta. Eta ez dakit denboraldi honetatik. Urrengora, adibes, denboraldi honetan zein talderekin lehiatu zarete Euskal Ligan? Asko, Arabako asko, Bizkaiako eta Gipuzkoako da. Adibidez, gogorrak, Deusto izan da Deusto. gogorra, Leioa, Antiguoko, Arratia. Batez ere, nik uste dut Arratia izan dela koska. Eta hori. Eta hurrengo denboraldian zer nolako taldeak izango ditugu CD Laudiok aurrean? Ze hor ja aldatzen da nahiko txo. Maila igo egiten da. Baina igo egiten da, bai. Igual, Reala, Atletik, Alavés, holako taldeak, baina bueno. Holako kanterak, ez da, Eibar, Antigoko berriro ere, eta hori. Disfrutatzeko urtea izango da Laudiorentzat, eta hori. Orduan uste duzuen, nolabaiteko, naiz eta gero taldea utzi, nolabaiteko paria egin diozuela Laudioko taldeari, no, zengo dituzte ez, aukerak ikusteko gero ez dakigu, lehenengo mailan, edo ez egongo diren, baina, bueno, puntako gazte jokalariak egongo dira, ez? Hori da, saietuko gara, adibidez, jokatu egiten baduzu, talde horien kontra, adibidez, beste taldetan dauden eta ingurukoak diren, jende hori berri ona ere ekartzen, eta erronka polita da. Eta zuek pertsonalki nola bizi izan duzue aurtengo denboraldia? Ni oso ondo, eske da lagunekin jokatzea da paregabe. Asko disfrutatu egin dugu. Giro ona dago entrenamenduetan, partiduetan, ja entrenatzaileekin ja harreman ona daukagu eta oso ondo. Gauza da hori, beti deneko ezagutu egiten garela, eta giro oso ona da, eta urtea izan da, imaginezina, ez da? Eta hori da. Eta ezagutzen zarete CD Laudion, ezagutu zineten, edo beste hainbat taldetan, nola izan zuen? Gubio? Bueno, oro har, talde osoa. Bueno. Talde osoa, futbolagatik. Bueno, eta festetan ere ikusi gara. Festetan ere ikusi gara. Eta aipatu zuen juste, behin baino gehiagotan, ez bakarrik elkarrizketa honetan, baizik eta beste foro batzuetan ere, nahiko pertsona garrantzitsua da CD Laudion. Ez dakit nola baloratzen duzuen berarekin izandako esperientzia, eta ez dakit nolako entrenatzailea den. Urrengo urtean sartuko girenentzat, ez dakit baten batek ikusten badu, jakin dezan zer etorkion gainean. Giro ona sustatzen duen entrenatzailea. Ez dago bronkarik, ez da. Osea, entrenamenduak oso tranquilak dira. A ber, bronka bota bar duenean, botatzen du, baina normalean giro ona sustatzen du eta kasu egin barra dago. Malgube da, baina, bueno, kasu egin barra dago, baina entrenatzaile ona da. Bestela, bi urtetan segidan, ez genuke, bi goera hartuko, ez da. Eta bi goera hauetan, zein bizi izan duzue biziago? Ez dakite aurrekoa, ematen du ez, Euskal Ligara heldu dira, baina ez dakit zenbat aldiz, aiaraldean mintzat, ez dakit zenbat aldiz idatzi dugun, gazte taldea da Euskal Ligara igotzeko, eta gero playoffetan, agian talde oso potente baten aurka lehiatu, eta ezin garaitu. Dinot, ez nuke mespretzatuko ere aurreko igoera, baina, karo, bi igoera hain garrantzitsua, hain jarrai, ez dakite zelan bizi izan dituzuen barrutik. Nik uste dut, urte honetakoa hobeagoa izan dela, saiagoa izan delako, eta gainera larun bat beste aurreko larun batan giroa paregabe izan zen. Osa, eske itxela izan zen giroa eta horregatik nire ustez hobea izan dela. Nik hori ezin dut, haien igoera Euskal Ligara, armaietan ikusi neban,
Mhm. Baina, ez, nik lehengo guneko, susteko izan zen, eta errepika ezin, ez da. Mhm. Bai, bueno, gainera hori ez, Amurioren kontra, Hori da. Armaila bete eta ez dakit, bueno, Hori da. nahiko langa altua utzi diezue urrengoei, ez dakit, Ja. mezuren bat baduzuen urrengoentzat. Batez ere, hori, ea kategoria mantendu egiten duten, Ah. hori da gakoa, eta helburua, nik ustet, eta disfrutatxa batez ere, Bai. laudioz, justez, eta salez. Mhm. Hori da. Ederto, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzuen, elkarrizketa luzea egin dizut azkenean, baina, bueno, uste dut merezi duela, aipatutakoa. Ez dakit zenbat aldiz idatzi dugun Laudio, jokatuko du Euskal Ligara igotzeko playoffa, eta bat batean, Espainiako Ligara igotzeko aukerak sortu dituzue, eta gainera, bueno, urduritasun hori gainditu, eta bueno, liga berez amaitu baino lehen, lortu duzue. Hori da. Hortaz, zorionak, eta bueno, hurrengo taldeetan espero dugu ere albiste honak jasotzea zuen atletik. Bai, eta gure partez eskerrak eman. Bai. Vale, mil esker, eta, bueno, oraintxe bertan mintzatuko gara kirolaren esparrua utzi gabe, Esti Orkasidasekin, kasu honetan, txirrindularitzan. Eta esan bezala, bueno, Esti Orkasitas daukagu gurekin, kasu honetan altuko dugu futbola, eta joango gara txirrindularitzara, eta, bueno, kasu honetan ez derrigorrez federatua, ezta? Hori da, orain dela hilabete bat edo WhatsApp talde bat ireki nuen, pentsatzen pizkat Aiaraldean txirrindulari asko gaudela, eta normalean bakarrik ikusten ditugula errepideetan edo mendietan gizonezkoak. Baina emakume asko gara Aiaraldean, txirrindulariak ere, eta, bueno, ekimen hau sortu zen emakumeak elkartu nahian edo, taldetxo bat, talde hori ez du, edo taldean ez gara federatuak, edo, bueno, batzuk federatuta daude, baina helburua ez da federatuta egotea, baizik eta emakumeen grupeta bat sortzea, eta gure artean, astean zehar edo asteburutan elkartzea. Eta, aipatu duzu, ez federatua, eta ez bakarrik puntakoa, eta gainera, zuen asmoetako bat da, amak ere batzea ez egitasmora, ez? Askotan zaintza eta kirola nahiko ezinezkoa da bateratzea. Ez dakiz neurri mota pentsatu duzuen hori Horretarako. posible egiteko? Bueno, hori oso zaila da, badakigulako ama izatea erabakitzen duzunean, daukazu denbora horretatik, asko guztia joaten zaizula umeak zaintzan edo zaintza horretan. Orduan, bueno, esan dizudan moduan, hilabete bat daramagu, ez gara asko elkar ezagutzen, baina, bueno, galdetegi bat egin eta gero, orain ja badakigu asteburuetan edo denbora gehiago dugula egoteko, beraz, asteburuetan saiatuko gara astebururo irteraren bat prestatzen, amak eta hasi berriak, zein ziklokrosean ari direnak, edo duatroiak egiten dituztenak, triatroiak, gurekin pedalei eragiteko eta elkarrekin ateratzeko, behintzat asteburuan behin.
Eta momentu zenbat kide zarete ja WhatsApp talde horretan? Ba, taldean, errepidezko taldean, bagara, eh, berrogei edo, eta mendikoa beste hogei. Orduan, ba, bueno, Papel nahiko duina dago. hori da, 60 gara, espero dut inoiz ez atera hainbeste, ze bestela ja arazoak izango ditugu errepidean hainbeste izan da, baina, bueno, momentuz pare bat edo irtera egin ditugu astean zehar, eta asteburu honetan, igandean izango da irteera ofiziala, lehen irteera ofiziala, errepidezko bizikletarekin, ibilbide oso erraz bat egingo dugu, ba, hasi berriak ere gurekin ateratzeko, eta hurrengo asteburuan, 24ean, mendiko bizikletarekin aterako gara. Baina kasu honetan, bueno, ba, mendiko bizikleta beti beldur gehiago ematen du, ze azkenean mendira zoaz, agian bakarrik hasten zara eta beldurra ematen dizu zerbait gertatzea eta mendian egotea, ez? Orduan, ba, bueno, nik uste dut jendeari beldur gehiago ematen diola, orduan momentuz ba, talde horretan mugimendu gutxiago dago horrezegatik. Orduan, 24ean elkartuko gara MTB Andreekin, MTB Andreak Bilbotarra edo Bilbo aldean daude, baina asteburu horretan Amurriora etorriko dira eta Amurrion pasatuko dute asteburua, ba, bueno, larun batean, ostiraletik igandera. Eta larun batean beraiekin aterako gara eta izango gara gutxi gora bera momentuz, 25 apuntatuta daude, orduan pilo bat izango gara eta oso divertigarria izango delako nago. Mhm. Eta nola eman dezake jendeak izena? Ba, bueno, hasieran bakarrik egin genuen WhatsApp taldea, orain ere Instagrama dugu, eta e, e, nola da, ziklismo, bueno, badago orrialde bat dela Bike Territory, eta orrialde horretan egingo ditugun irtera guztiak igoko ditugu, bertan jendea apuntatu dadin. Eta nola buratu zitzaizun talde hau sortzea? Zezuk berez, nahiko eskarmentu handia daukazu txirrindulan, Mhm. eta ibilbide bat daukazu, ez? Agian aitarekin hasi, gero bikotearekin, baina beste giro batean ere egin nahi duzu kirola, ez? Hori da, ba begira, ni aurrekoan esan izun bezala Gasteiztarra naiz, eta, bueno, daramatzat 4 urte edo Amurri aldera etortzen, eta beti ba, nire bikotearekin bizikletan ibiltzen. Orduan, ba, bueno, ja badaramat denboraldi bat hemen bizitzen, eta beti ikusten ditut pues, emakumeak edo bakarrik, edo bikotearekin, edo aitarekin. Orduan, Gasteizen behin ikusi nuen zegoela talde, emakumeen talde polit bat, eta begiratu nuen eta maiotean jartzen zuen biraka eta biraka taldea. Eta orduan begiratu nuen Instagramen, aurkitu nituen eta beraiekin hasi nintzen bizikletan ibiltzen. Orduan, ona etorri naizenean, faltan somatu dut ba hori zegoela talderik eta lagun batekin hizketan komentatu nion ba zu norbaitekin ateratzen zara eta bai baina eske ja bagara 5 lagun baina bueno ez gara asko ateratzen baina bai ondo egongo legoke eta begira azkenean esan nuen begira ez dagoen ez talderik nik sortuko dut zeozer eta jende animatzen bada ondo eta ez bada animatzen pues bueno ba behintzat saiatu naiz. Hori da. Eta, bueno, ba, begira, hilabete bat daramagu, 60 pertsona edo bagara, eta vamos, oso pozik nago horrekin. Eta aipatu duzu, ez? Gizonezkoekin, bai aita edo bikotearekin ateratzen zinela, eta zer eman zizun emakumezkoekin ateratzeak? Ez dakit esperientzia ezberdina da, beste giro bat sortzen duzuen, ez agian ez dago lehiakortasun punturik, zelan sentitzen duzuzuk tropel horretan aritzea? Hombre, ba,
zure aitarekin momentu horiek konpartitzea oso ondo daude, zure bikotearekin ere, baina emakumeekin konpartitzen duzunean, beste giro bat sortzen da, laguntasun giro bat, eta zuk esaten duzun lehiakortasun hori ere galdu egiten da, asko nahi duguna da, entrenatzera atera, baina beti ez duzu ehuneko ehuna ematen, batzutan ateratzen zara, Hankak paseotxo bat, luzatzeko, hori da, paseotxo bat emateko orduan, azkenean beste emakume batzuekin, laguntasun hori edo giro hori sortzen da, eta eta zergatik ez errepideetaz gain, pues, edo mendietaz gain, pues, gero ere elkartu zaitezke lagun horiekin zeo zer egiteko, ez? Mhm. Hmm. Eta adibidez, orain 60 partaide horien artean, profil oso anitzak dituzue, edo nahiko antzekoak, Begira, oraindik ez gara guztiak elkar ezagutzen, eta orduan galdete bilgi bat egitea bururatu zitzaidan, bizkat jakiteko bakoitzaren nondik norakoa. Horietatik bakarrik erantzun dute 18 pertsonek, baina, hausnarketa edo bada ia gehienak bizikletan ibiltzen direla, grupetan ere ibiliak direla, eta guztien helburua da lagunak egitea eta lagun horiekin bizikletan ibiltzea. Gero ere galdetu nien ea nahi zuten bakarrik atera edo beste erronkaren batzuk bilatzea, pues adibidez orain ere hasi dira martxak eta horrelako gauzak, eta badaude taldean eskarmentu handia duten neskak eta martxa asko egin dutenak, baina gero ere badaude ez dutenak ez da martxa bat ere egin, orduan pizka anistasun hori aurkitzen da taldean. Orduan oreka bat bilatzen saiatuko zarete. Hori da, ez da erraza izango, ze azkenean, kilometro asko egiten dituztenak, agian hasieran hasi berriekin, agian aspertu daitezke. Baina, azkenean hasi berriak ere ez dira betirako hasi berriak izango, eta pizkanaka gero eta kilometro gehiago egiten jango gara elkarrekin. Eta, oker ez banabil ere, aipatu zenuen, agian maila gehiago nahi dutenek ere, horietarako zerbait prestatzeko asmoa duzuela, ez? Bai, ez dakigu pizkat nola ingo dugun, ze azkenean gehienak elkartu gaitezke asteburutan, eta gainera asteburutan pues nahiago dugu eguraldi ona egiten duenean ateratzea. Momentuz ez da posible izan, gure klimagatik, baina bai, lehenengo irtera hauek errazagoak izango dira, eta saiatuko gara konbinatzen, adibidez badago egin nahi dugun ibilbide bat dela Amurriotik Kastrora, bueltatu, edo landako urtegira joatea ere badugu buruan. Orduan, pizkanaka joango gara gure egutegia osatzen eta denontzako lekua aurkitzen. Ederto, mila esker. Amaitu baino lehen, agian zabalduko zenuke mezutxo bat, jendeak, oraindik zalantzak baditu anima dadin izena ematen, parte hartzen eta bere tokia bilatzen? Bai, emakume guztiak aukera duzue frogatzeko, guztiak izan gara hasi berriak, eta inori zaio gustatzen bakarrik gelditzea, beraz, etortzen bazara, ez zara bakarrik geldituko, besteak lagunduko zaituzte, eta zalantzak eta partekatu ahal izango ditugu. Osake, animatu zaitez, gurekin etortzera. Ederto mila esker etortzeagatik, mila esker ekimen hau abiatzeagatik, eta laster arte, espero dugu. Zuei ideia edo ekimena zabaltzen laguntzea. Mila esker. Eta, ez direkin hitz egin ondoren, egin dugu etenalditxo bat, eta ja, agurtuko dugu saioa.
Eta, bueno, onaino heldu da gaurko atala, onaino azaleraren bosgarren saioa. Gogoratu, aiaraldeari buruz informazio gehiago jasotzeko asmoa baduzue, aiaraldea.eus edabidea duzuela zuen esku, gogoratu albisteak, bideoak, argazki bildumak, gaur adibidez, San Isidro jaietako, azokako argazkiak izango ditugu, Euskaraldia astear dagoela ere, horren irudiak izango ditugu. Eta, asteburua antolatu nahi baduzue, gogoratu ere, agendak atala duzuela gure webgunean. Hortaz, azalera amaituta, ez da bukatzen informazio jarioa, eta espero dugu, aiaraldea.eusen topatzea. Mila esker eta hurrengo astera arte.